Bueno, ikasleok, hau izango da gure hirugarren praktika. Eta lortu nahi duguna hau da. Eiko dut Google Chrome, eta bokatuko duk hemen, hau. Ikusten duzue, hau da lore bat, eta nire izena erretzen da. Eta hau da GIMP egindako GIF animatu bat. Bueno, nahiko. Zuek egin behar duzue, eta zuen izena ipini behar duzue. Ez da zaila. Eta honekin, ikasiko dugu artasiak nola erabiltzen diren montaje bat egiteko adibidez. Orduan, hasiko gara honekin. Hau da irudia, ireki, zin, dago, bueno, orduan, orain eraliko dugu hemen dagoen tresna, guraziak. Orduan, hartu, hasiko gara. Venga, hau egin behar dugu. Arazorik gabe, hartuko dugu. Ahalik eta lasterran, baina egin ondo, zizan txapuzero utzak. Ziko gara. Badoa. Venga. Hau dira artasiak. Hau gauza bat edo irudi bat kentzeko edo montaiak egiteko erabilko dugun tresna dago. Bueno, gutxi falta da. Badago beste era bat, hau egiteko, edo barita magika, baina, bueno, momentuz erabilko dugu hau. Hemen gauzarik importantena, beitu, hau zen lehena, ez da? Pues hemen klikatu egin behar duzu, beitu, aldatu egin da ikono, han, eta ja aldatzen da, eta orain, barruan klikatu. Eta ikusten da, ja, han ikusten da, pues, marka berezi bat, ez da? Orduan, egin, editatu, ebaki. Badaukau. Orduan, orain, fitxategian, berria, aceptar, editatu, itxatzi.